Arratsaldeon, ze moduz, ongi etorri, hau da hau, eta literaturari buruz hitz egingo dugu, literatura eta arteari buruz. Maribel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez errezta dirudiena. Titulu oso politxe eta azala esango nuke be bai, eta dakarzun liburuari buruz berbagiteko tartartuko dugu. Eskerrik asko, gonbidapenagatik. Eskerrik asko zeuri, baitz esatiarren, hau, telebistako kontuek ez dielako oso gustukoek batzutan. Ez, personalki ez hainbeste, ez. Baina, uste dut liburuarentzat lagungarri dela eta gure paperezko umetxoei ere laguntzagu eman behar diegu eta aukera ematen duzuenean zabaltzeko eta irakurlean gana bidea egiteko erabili. Zer ez da dirudiena. Titulo bat, liburu bat idatzi eta ze titulo jartzen diozu? Bai, izenburuarena da, batzutan kostatzen da, eta beste batzutan hasieratik daukazu, eta nik kasu honetan nahiko hasieratik izan dut. Ideia garbi izan dudalako hasieratik, ipuin bilduma bat egin nahi nuela, ze girokoa ere bai, hasieratik nahi nuen arte giroko ipuinak egitea, desberdinak izatea ere bai, tonu desberdinetakoak eta kolore desberdinetakoak, pixka bat margolariaren papela edo jokatu nahi nuen eta paleta ahalik eta aberatzena eskaini irakurleari, ez? Horigetik ipuinak 8 dira oso desberdinak elkarrengandik. Pertsonaia oso ezberdinak izango dira, esan dugu, 8 liburu, giro ezberdinetan, leku ezberdinetan kokatuta eta bar, jolas hori, pintorearen jolas hori eginda, margolariaren jolas hori eginda, azalabe Van Goghena izan zitekeen. Ez da kasua, baina antzeku, Bai, Irune Izquierdok egin du azala, eta nik uste dut ideia hori erabili duela berak, ez? Van Goghen pintzelkada horien estiloan edo, artelan bat, artelan abstraktu bat. Eta gero, zer dirudien eta ez dirudien joko horretan ere sartzen da, ez? Nik askotan begiratzen dut eta gero eta gehiago, ikusten dut hor Van Gogh margolariaren aurpegiaren zantzu batzuk ere bai, ez? Erotuta dago hori nun. Ikusi alda. Bai, espanak, ni horretan banai be bai, lainuberi begire goten dana, espanak, bai. Bai, eta belarri inguru hori, joko horretan sartzen da, ez? Eta, ongi doa liburuaren espirituarekin, izenburuarekin, eta... Lehenengo ipuinan agertuko da, Van Gogh, era bere belarria. Bai, bere ipuina da, bai. Eta lehenengo idatzi nuen ipuina dela esango nuke gainera, belarria, bai, lehenengo tarikoa behintzat. Eta abia puntua zein, egia esan proiektu hau ipuin hauek idazterakoan pentsatzen egon naiz artezalea ez den jendearekin gehiago, ez? Ez dakit nik ongi pasatzeko, baina dauka honek barrenean beste helburutxo bat esan daigun, arte zaletasuna pixka bat kutsatzea edo eragitea jendearengan, ez? Eta orduan pentsatzen hasi eta horrela artista mundu mailako artista ezagun bat artezaleentzat ere ezaguna izan daitekeena, berehala Van Gogh bururatu zitzaidan, ez? Bere kuadroak ezagunenetarikoak izango direlako uste dut, eta batez ere bere belarriaren gertakari horrek ezagunago egin duelako ere, ez? Eta orduan hor joko polit bat ikusi nuen ipuin bat asmatzeko. Eta ez hor bakarrik, horrekin nahikoa nuen, baina gero jakin nuen gainera Alemanian, hor ipuinean kontatzen den eskultura bat agertzen da hor, erakusketa bat egiten dute Van Goghen obrarekin New Yorken, hau da ipuinik eta internazionalena. Hau MoMan kokatuta egongo da? Hau MoMan kokatzen da, erakusketa hau MoMan egiten dute, eta orduan Van Goghen kuadroak eta beste pieza bat erakusten da, ez? Eta pieza hori berezia da, eta esan daiteke belarria izenburu hori da. Kailuan eta etorriko dara, eta kaliek itxita. Bai, neurri berezia behar dira pieza hori montatzeko eta guzti hori. Baina guzti hori pentsa alda nire irudimenaren kontuak direla eta hobe izan balitz, baina ez benetan gertatutako zerbait da, ez? Alemanian badago, Karlsruen badago arte zentro berezi bat, arte eta mediaren artea erakusten dena eta egonda nago. Ni aurrerago egon nintzen, hau 2014an egin zuten pieza hau. Zentro horren iniziatibaz, Alemaniar eskultore batek egin zuen halako artelan bat.
Vicente Van Goren anaiaren teoren, eren ilobaren, zelula biziak erabili eta laborategiko lan baten ondoren, eta gero 3Dko inprimagailu batekin, eta bueno, olako artelan bat, ez? Eta bueno, horrekin ja ipuinarentzako material niretzat behintzat izugarria topatu nuen. Baina hausnarketa zen marketing, Zer dan artea, zer dan marketinga. Esan duguna, liburuari burrutan etorri gara, telebistara joan behar. Klaro, geuzea oso ezberdinak dira eta gogoetarako tarte ematen du liburuak atal askotan esango duke. Hori nahi du behintzat. Zer dan azkenien zuk uste artista moduen, sortzaile moduen, egile moduen, zure zeregina izango litzatekeena eta inguru dana. Arteari dagokionez eta asko dauela horren dabe, ingurua. Bai, azkenean artea ez da gizartetik eta mundutik kanpo dagoen zerbait, ez? Arteak ezer jasotzen badu da gizarteko mugimendu guztia, kezka guztiak eta gertaera guztiak, eta niri idazterakoan gustatzen zait, lehenengo helburua entretenimentua da, eta bigarrena eta azkena ere bai, baina gustatzen zait hausnarketarako puntuak sartzea, ez? Eta ipuin honetan eta beste guztietan ere badaude, hemen adibidez mitoarekin eta morboarekin jolastu nahi izan dut, ez? Azkenean, Van Goghen kuadroak hor daude erakusketan, baina bai medioek eta bai gizarteak daukan jakimina ikusteko da beste pieza horrena, ez? Eta, bueno, holako xehetasun txikia dira edo puntu txikiak, baina nahi duenak hausnarketarako gaia badauka horrez. Gero gainera, ze kuriosoa, egia dalako, baten bati esan, benga, 5 pintoren izenak, dasiko gara, pla, da Van Gogh, danok esango, oso ezagun egin dalako, eta izango dalako, pintora ezagunenetako bat, zalantza barik, baina bere sasoian kuadro bat bez. Ez zuen azaldu. Ez zuen azaldu, ez. Ze historia tragikoa dauka Van Gogh. Alan esaten dute, bai. Eta gero bere harremanak, anaiarekin eskutitzoiek eta, esan diazulako zer, ustez gogenekin dagoenean, mozten du belarria bera. Bai, hor dagoz bertzio asko, ez? Oraindik ez dakite egiazko bertzio horik inork aurkitu duen, hemen ere, ipuin honetan ere ematen da bertzio bat, orduan, auskalo nola gertatu zen, ez? Gauginek ebaiote zioan, azarraldi batean, bera moztu zuen, ematen duela jokoa ipuin baterako eta gehiagotarako eta bat behintzat liburu honetan dago, ez? Eta bat behintzat Van Goghekin zabalduko dugu liburue esan dakue. Artea eta kokatuko gara artearen historia horretan, benetako pertsoneekin, sortutakoekin, fikzio izango dalako dana, baina esan dakue pintzelada batzuk badauz, errealitatean oinarrituta eta pertsonaia kasu honetan, benetako pertsoneekin eta badaukazu lotura zeuk, Maribel, artearekin. Urte askotako lotura. Bai, eta sorte, esango dut, badaukat, gaztetatik daukadan zaletasunak, dira pasioak dira bai arteak eta bai literatura, eta daukat sorte hori, bietan bizi naizela urte askoan, senarra eskultorea da, eta parte hartzen dut, haren lanean, eta bizitza konpartitzen dugu, eta horrek ematen dit aukera, gai hori, lurralde hori, territorio hori nahiko ongi ezagutu nahi dudan mailara arte behintzat, bai? Eskultoreren bat egongo da, emazte zoragarri batako, ez dakitxe, autobiografiko izango da, dekadunen bat etxien be jasoko duten. Olako gai hurbilekin eta giro hurbiletan mugitzen garenean badago hori, ez? Jenteak ezatea, hor autofiziotik egongo da, ez dut uste zer dagoenik, ez? Autofiziotik, baina egia da, ezerezetik ere ez ditugu asmatzen gauzak, ez? Azkenean idazten duguna da gure bizipenak, ikusten duguna, entzuten duguna, irakurtzen duguna, eta guzti hori baliatzen dugu idazteko. Oso ipuin laburrak dira? Liburutxue oso irakurterraza, iruditzen zaidalako batzutan, pertsonien arabera bai, batzutan horrelako totxo batzuk eskatzen dizkizu gorputzak, baina beste batzutan zehozer harina haue, bestakit, asteburuko bidai batako zulako eta oso perfektua izan daitekelako horretarako liburu bai, esan dakue, ipuin oso laburtxuek, pintzeladaka egoera ezberdinak erakutsi nahi izan dituzulako. Grafiti birusa bigarren ipuina, Van Goghetik belarretik
liburutik gatozelako, esango nuke nabari dela hemen bai gaztientzat eta idatzitako ezarela, ze tonotan eta pertsonaia kasunetan gazti haue izango da, etorre maitasunek, maite mintzen zeranien. Hor lehenengo abiapuntua zen aurkitzea arte giroko zerbait, gazteagoen gandik hurbilago egon daitekena, edo nire ustez hurbilago dagoena, eta grafitia aukeratu nuen horretarako, eta gero baliatu dut maitasun kontuak, edo gazteen harremanen kontuak sartzeko hor. Ipuin berezia da, formaldetik bereziena esango nukez, puntu eta jarraian dago idatzita dana dago jarraian. Hizkuntza aldetik ere nahi izan dut pertsonaiek haien hizkuntza ere agertzea, inglesezko hitzak eta esaldiak agertuko dira, andaluzierazkoak ere bai, eta agertuko da grafitigileek gazteek erabiltzen duten jerga hori ere bai. Dana da joku horretan sartzen da, ez? Ezer ez dirudien, denbora guztian ibili naiz ipuin guztietan, dirudienari buelta bat edo bi ematen, usteak ez uste bihurtzen, eta hori, jolas horretan, ez? Eta beti kolore desberdinak eman nahian. Ematen du bai, esan dakue, espadakozun erreferentziape, Van Gogh, zelan zan belarria dena Googleen sartzeko eta portxuet liburutik kanpo harakatzeko, momentu honetan Banksy grafitien artien agertuko da. Zein zan hau egiteko aukera ere usten du? Hemen baski egongo dalako, euskal bertsioa agertuko da. Egia esan dokumentazioa eskatu dit, ipuin honek, benetan ez da grafitiarena, ez da nire, ez dakit gehien ezagutzen dudan arte mota. Eta orduan, eta gazte giro hori ere ez nuen ezagutzen, orduan dokumentazio lana eskatu dit. Eta Andaluziera izaldiak ipintzea ere bandit buruko min bat edo beste. Lagun batzui galdetu eta aditu batzui galdetu eta ere bai. Eta, hemen Andaluziera leko bakoitzean desberdin idazten dugu idatzi nahi duzun bezala. Eta hori esan kontua, ez? Denek esaten zidaten nola oskatzen zuten leko bakoitzean, baina nik idazkera behar nuen. Eta orduan, aurkitu nuen, UF-an, sarean aurkitu nuen Andaluziar talde batek dagoela bultzatzen Andaluzierako ortografia batu bat olako zerbait, eta web horrek ematen zuen aukera transkresioak egiteko, orduan hortik jo nuen itxura batean idazteko andaluzierazko esaldiak. Gero sartuko gara museo batera, tarantulak ipuinean bai, askotan pentsatu dudalako, banaini museo zalie, han begire dabiltzenak, vigilante lanetan dabilen jendea esaten zu, klaro, ze lan, dana ikusi behar, dana kontrolatu behar, baina artelan oso eder baten edo gela oso eder baten basauz be, pentsatu dut askotan, ez da izan guain lain txarra bez? Gozamena, ez da? Momentu horretan gozamena, baina igual umetalde bat sartzen denean eta ez ikutu hori museoetan eta galerietan dagoen arau hori ez, ez ikutu. Bueno, ez dakit, behar bada nire burutik pasatu zen, zaindari horien lana ez dela hain edarra izango edo, aspergarria izan behar duela, edo ez dakit, nire irudipena hortik joan da pixka bat, ez? Eta batez beste, udakarrik zauzen egin ikusten zuen gauze aina geriko bat, eta, klaro, inok ez dauen ikusten. Hemen, tarantula batzuk egongo dielako, olako traslada baten, karo, da berapakarrik ezin, erratzak intzungo datzetik eta ezin. Esan dezagun gainera, bueno, hemen nahi izan nuen beste erakusketa mota bat edo, eta horigetik jaiotzak edo Belenen erakusketa dago, ez? Hor dago kokatuta tarantulak agertu direlako, estalperen batekin batera edo, berak ikusten dituen tarantula horiek. Asko divertitu naiz ipuin honekin, ironia asko dauk, eta umore absurdo samarra, eta gero bukaeran, bukaera harrigarri bat, ez? Saiatu naizena beti... Batez be, umorea amaiera pun bat daukalako. Lapurreta izango da, klaro, museo baten egon, onelako erakusketa baten egon, norietzaio pasaburutik esatie, lapurtzi posible litzateke museo baten?
askotan pentsatu dut, olako koro bat edo ikusi Inglaterrako erreginen arek diamantik eta olako erastuntxu bet lapurtzie, ezinezkoa izango da edo? Zuketan ez dakit alizeko genduke, baina, bueno, gertatu dira, kaso asko daude, lapurreta garrantzitsuak, obra garrantzitsuak lapurtu direnak. Bueno, kasu honetan, igazte geratuko dira. Bai, hori ere ez da inerraza museoan geratzea, baina geratu dira eta... Baina gustatu zaitu Maribel, dano pentsatu dolako nori be, bai, edo areto politx baten zauzenien edo lako leku baten komunen batez be, lau zarratuten bada, ni hemen geratu Arriaga barruen. Noiz atera eta nondik atera, ez? Hortik abiatuta izango da? Hortik abiatuta, bai. Superraitona, beste ipuin bat, bai, eta esaten gabiltzena bestelako paleta kolore bat, eta bestelako pertsonaia bat. Beste tonu bat, beste xamurtasun bat, bai. Gustatzen zait. Nire idazketan Aitona Amonen biloben harreman asko agertzen da, igual da nire marka bat. Baina kasu honetan abiapuntua zen euskal artearen referentzia baten inguruan historio asmatu nahi nuela eta Ramiro Arrueren Euskalduna Kartajokoan kuadroa aukeratu nuela, ez? Eta orduan Aitona eta beste jubilatu kuadrilla hori asmatu dut kuadro horren historioa kontatzeko, ez da? Ez dago artea bezalako botikarik burua eta bihotza gazte mantentzeko? Bai. Bai? Franz Kafkak hori esan zuen gainera, gazte mantentzeko artea, bai, begira da beti berritzen ari zara, eta gazte mantentzeko zer hobea beti zerbait berria ikasteko gogoa, eta... Begiradori zeure buruen neurtzeko, izan leikena, esaten zabiltzena ikusten zuen bakotxien, bardine zaralako zeure begizek die, bai, ezberdina zara. Baina desberdin ikusten. Eta gero pertsona desberdinek, gauza bardinaren aurrien, ze gauza ezberdinak sentitzen dituzten, magia hori dabe, bai, ez da. Eta artearen balioa hor dago, ez? Interpretazio anistasuna emateko daukan gaitasun horretan. Eta ez dut ulertzen horri? Ez dut ulertzen hori. Momentu baten eskulturak esango duelako, bueno, nabil, onaino esatik gentik, ez dut ulertzen, hau. Bai, ez que badago dena ulertu behar bat, ez? Eta artea begiratzera ezin da joan, ez litzake joan behar jarrera horrekin, ez? Ulertzeko jarrera horrekin artea begiratu eta sentitu egin behar da. Batek ez dizu gauza kuadro batek, artelan batek ez dizu ezer esango, baina egongo da besteren bat zerbait zure arreta deituko duena, eta azkenean oitzen joatean da, begiratzen joatea da, eta baina ez ulertzea. Musika ulertzera joaten gara, musika ere sentitu egiten dugu, ez? Behar bada ikasi badugu, teknikoki ulertzera iritsiko gara, baina beti izango da teknikoki, bestea da emozionalki jaso behar dugun zerbait, ez? Museoetako artelekuetako lorategiak, ze gauze ederra. Hau azkenien, edertasunari buruzko ariketa bat dalako be, bai? Hemen kolore beltza dator, ez? Kolore beltza ere sartu behar. Lorezaina. Claro, kolore beltza. Paleta horretan kolore beltza ere sartu behar nuen, eta hau da, historio beltza, ez? Ilotza, lapurreta ilotza. Naztuko da, polizia. Bai, arnazabarik irakurriko zuen azken minuturaino ze pasaten dan. Sariak, artaren inguruen, ezinbestekoek. Ezinbestekoek. Nik erakutsi nahi nuen paleta horretan, orain arte esandakoak eta saria, eta gero egongo dan bekaduna azkenengo ipuina. Nik ezinbestekoak ikusten dituen, merezi zuten ipuin bat, ez? Kritika ikusi dute batzuk, eta bueno, badagoz kritika zertzela da, edo gutxienez lehen esan dudana, hausnarketarako puntuak jartze hori, ez? Izenekin jokoan, hori irakurrita gogoratuko dira segurazko, sariketa ezagun baten izenekin antzekotasuna daukalako, ez? Egin dudaniz jokoak, baina ezer kritikatzekotan edo ezerrekin hausnarketa egiterakoan sari guztiekin izango, sariketa guztiekin izango litzateke. Hor daukagu garbitzaile bat, ez? Azkenean urte askoan museoan lanean ari dena emakumezkoa, eta bueno, ez dakit bere pasio berantiarra ezagutu duen,
edo, bueno, hainbeste lan eginda eta hainbeste artelan ikusita eta hori, bueno, hildu da momentu bat bere artelana egin eta sariketa horretara aurkestera animatu dena, ez? Eta ez da hain errealetetik kanpo gauza bat, ez? Banatute egongo da gainera. Museoa Garbitzen lehen esan duguna, bueno, behintzet leku oso polit batera noa lanera egunero, horrekin kontsolatuko da, eta gainera, bueno, eskerrak eta kontratu fijo bat. Claro. Gero, agian buelta ematen diona, baina sariak anonimotasun hori ezinbesteko izango da, ezta? Izen handiek ere badutelako bere karga artearen munduan, eta hemen apurtxuet jolasten horrekin be bai. Bai, jolasa da, azkenean jolas bat izen da liburu osoa, eta ipuin bakoitzean hori izan dudana, ez? Izenburuak esaten duena nik lematzat hartu dut, ezer ez da dirudiena, eta ibili naiz dirudiena, ez dirudiena horrekin jolasten, da ez usteak ematen, beti irakurlearekin pentsatuta, ez? Irakurle horri artea gerturatzeko nahi horrekin, ez? Eta alik eta historio entretenigarrienak, alegina bintzat horti joan da. Arteak gizaki hobeak eta sentikorragoak egingo gintuela sinisten nuen, baina hor dago arteari begira, arte emozioa da. Nor dago arteari begira, ez? Nor dago arteari begira, nok hartzen dau tarti, ez da? Ulertu baino sentitu egin behar da, denpora behar da horretarako. Bakarrizketa bat behar da horretarako. Zeo zer, eragin, gero klik egin gotzun zo zer be bai? Bai, gutxienez denpora batez begira egon, ez da? Bai, esaten da inoiz baino gehiago irakurtzen dela, inoiz baino arte gehiago ikusten dela, igual, bai, mugikorretan daukagu mundu osoko artea, mundu osoko literatura, klikla batean, baina hori baino denpora beste patxada bat eskatzen du bai arteak eta bai literaturak berak dituen onurak jaso ahal izateko, nik uste. Baten batek ariketa egin nahi badu, guk proposamena luzatuta, Maribel Aiertzaren liburua, ezer ez da dirudiena eta eskerrak. Sorpresaren bat edo beste. Bai, onerako denean batez ere. Onerako denean batez ere. Maribel, eskerrik asko tortzi erren. Oso atxegina zurekin egotie, eta izango dugu, alkarren barri seguru. Postena ez. Arte kontuekin jarraituko dugu, besteak beste, sekulako pari bat daukagu, zeuen artien banatzeko, oraintxe kontatuko dizuet. Euskadiko Orkestra Sinfonikoa ikusteko urteko abonuak banatuko ditugu eta bat esan du. Ondo irakurri dut? Bai, ondo irakurri duzue. 3 irabazle izango ditugu, da bakoitzak 2 abonu eramango ditu, 2 Bilborako, 2 Donostirako eta 2 Gasteizerako. Zer egingo dugun? Astean zehar zeuen emailak jaso, zeuen izenekin emaila idatzia oso abildua itb.eusera, jarri, ze hiriburutan nahiko zenuketen kontzertu horiek ikusi, eta sorteon sekulako sekulako saria daukagulako zuen artien banatzeko eta plazer bat izango delako. Saiatuko gara, abenduaren 2an zozketa egingo dugu hemen zuzenien zeuen emaildanak ekarri, eta ian nok ateratzen dituen irabazlien izenak, eta plazer bat izango da, egia esan, olako saria zeuen artien banatzie. Arratsaldeon esan, Iñaki Galdoseri, arratsaldeon Iñaki. Arratsaldeon. Zelan zauz? Ondo, oso ondo. Gainera, hemen esan diot, zehari, makillatzen nengoela, esan diate Michael Douglasen antzartzen nahi naizela, eta izugarri pozik nago, zeruan. Michael Douglas zali ez eralako? Ez dakit norden, oantxe begiratu dut. Ez dakizu nor da? Bueno, bai, Kirk Douglasen semea da, baina oantxe begiratu dut segapotoan, eta izu,
egun ederra eman diate. Hor makiatzen zegoen lankideak esan ditaizu, gero eta handiago daukazu. Garbiñari ere kontatu diot, emozio puntu bat egin, eta, bueno. Badako oso pelikule politxe egun dia de furia dana purtzen dagoena, dana piroka hartzen gaitzune, orduan zu dokumentatu da naizunian hemen gaur. Guztiak ikusiko ditut, pelikula guztiak. Baina, bera, bromak aparte, oso ondo. Sexuarekin arazoak zituen, benetan. Bai, nik ez. Adiktu ez. Orduan antza fizikoan utziko dugu ez oso hau, Garbiñe Ubeda Arratsaldeon. Aizu, nahi burutik pasare etzizaidan egin, baina esan dezunen, dikantzatu ditut. Semiarekin, ez atxarekin, Bueno, gaur, emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna da, bagabiltze danok txapegin, ez oso ondo jarrita, nire kasuan, baina hemen txagabiltze gure elkartasuna adierazten besteak beste, indarkeri hori desagerrarazten alden guzti egiteko preste gaude egunero, gaur bebai, nazioarteko egunean, kokatze aldera eta testingurua jartze aldera honi guztiari, ahosta hon ezinbestekoa den adituaren gana jo dugu, Iraitz Agirre, feminismo kontuetan zeusararako gure aditua, Arratsaldeon Iraitz. Kaixo Arratsaldeon Iaski, Iñaki eta Garbiñeri bai, hortxe, sarrita zaudetela. Askotan hitz egin dugu, eta indarkeriari buruzko gogo eta egin dugu, hau oso zabala izan leikelako Iraitz eta historia oso luzea daukalako honek guztiak, emakumeak historian zehar pairatu duen egoera bat atalako, nondik hasiko gara, indarkeria matxista, emakumeen aurkako indarkeria, zer da, zer deitzen diogu? Hori da, ez, azkenean oso, urrastelenan ere izketa gai izan, ez da medusa eta mitologiak erreziarretik, eta azkenean behin da berriro, ez, violentzia simboliko izugarri bat inguratuta daude, ez da, azkenean dela patriarkatua, bera, ez, gaurritz potoloak, gertaera komplexuei ere, azkenean kausak edo zeri erantzuten dioten ere, pixkat komplexua delako eta ez delako ainarrexa, ez, askotan titularra egiten da, emakumeon kontrako indarkeria, baina bere horrek, aurreko nere esaten genuen, ez, komplexuagoa dela. Pixkat berba potoloak beharko ditugu, ze azkenean indarkeria matxista ulertu behar dugu dela, sexu, genero, sistema mantentzea ahalbidetzen duen indarkeria bat. Zer esan nahi du horrek. Azkenean, ulertu behar duguna da gure gizarteak eta daudela antolatuta, personok, fizikoki, ditugun, ezaugarri batzuen inguruan antolatuta dagoela, ezta? Izan daitekeela arraza, izan daitekeela adina, izan daitekeela generoa kasu honetan, ezta? Eta gizarte hori banaketa dago, banatuta eta gainera binomioak izango balira bezala, kultura desberdinak izango balira kasu honetan, gizonena, emakumena, baina jerarkikoa da. Ez da desberdinak garela, baizik eta desberdintasun horien gainean, aipatutako beste aldagai horien gainean, egiten dela gizarte antolatu eta modu jerarkiko batean. Eta jerarkia horiek mantentzeko indarkeria behar da, ezta? Eta gainera kasu honetan, ez da bakarrik patriarkatua edo genero sexu sistema, kasu honetan, kapitalista neoliberala, bizi dugun gizartearen ezaugarriak dituelako, baizik eta bai da heteronormatiboa, heteropatriarkatua, hau da, gizonak eta emakumeak, ez, pixkat harreman mota edo botere harreman horien arabera antolatzen da orduan. Menperakuntza sistema horretatik eta harreman sistema horretatik kanpo gelditzen den guztiaren kontra egiten den indarkeria matxista litzateke. Hau da, orain arteko status quoa mantentzea ahalbidetzen duena, ez da? Eta ez da emakumeak egiten duenagatik edo egiten dugunagatik edo representatzen dugunatik. Emakume izateagatik bakarrik da. Bai, hau da, sistema patriarkalaren izapiderik edo adierazgarririk garbiena da indarkeria matxista, ez da. Iraitz, esan diazu, jerarkia mantentzeko indarkeria behar da, orduan esaten gabeiltz indarkeria hau desagerraraztea gure helburuetako bat izango dana, ui, kontuz, hau guztia aldatu behar dalako? Aldatu behar da, ez da, azkenean pixka gogoan dut, ez da, aurrekoan ere medusarekin aipana izan genuen, baina, Euskal Patriarkatuaren liburua idatzi zutenek ere, Julek eta Zurinek eta Estitxuk eta komentatzen zutena, ez da, violentziak azkenean dimentsio desberdinak dituela, eta dimentsio guzti horiek beharrezko direla indarkeria iraunarazteko, ez? Zuzena izan daiteke, ekonomikoa izan daiteke, lan ordaindu edo ordaindu gabeko lanen antolaketa generoaren edo sexuaren arabera eginda dago, gizartea horrela antolatuta dago, ez da?
baina simbolikoa izan daiteke, azkenean bortxaketaren kulturaren relato guztiak, iruditeria bera, ez, gorputzen, azkenean gorputzak salmenta eta borroka leku eta defentsa leku dira, baina gure gorputzen inguruan egiten den, ez irudikapen guztia, hori dena, ez horre esaten denean, pixkate, autora feministak edo esaten dira, ez horre bergien despentes etortze zait, ez definitzen zuela feminismoa esaten hau ez da berrantolak eta bat hau iraultza bat, eta ez dena aldatzea, ez dena iraultzea ez da, ze bestela, benetan, sistema horrek bere elementu edo konplexutasun guzti hori, eraldatzea oso zaila da, edo zelan ere aurrekoan aipatzen duen esaldi bat, hau jadana hasi gara izendatzen, plazak hartzen ari gara, ez orain dela kontutan hartu behar dugu, 89etik ari garela adibidez gaurko eguna, kaleak hartzeko aprobetxatzen, baina era berean guzti honek ere asko laguntzen digula, guk gorpuztu ditugun indarkeria, mota desberdinei, eremu desberdinetan, ez baita etxe barruan ematen den indarkeria bat, esandako dimentsio guzti horietan ematen da, eta instituzioak, estatua, ekonomia, azkenean hori dena justifikatzeko dago eginda, ez? Orduan, zaila aldatzea, baina behintzat bistaraztea garrantzitsua da, eta bistaraziala, gu ere hortaz jabetu, ahaldundu, eta pixkat autodefensatik dena iraultzeko, azkenean kolektiboki egin behar dugu, ez? Iraitz, zein izango litzateke egunaren jatorria, esaten gabiltzerako, martxoaren 8 datorkigu dan hori burura, eta emakume langilearen nazioarteko eguna, emakume eta langile batera doalako gizarte hauetan, baina, klaro, kasu honetan eta egun honetan indarkeria hitza sartu dugu esaldian bebai. Bai, gaurko eguna dato horre gertaera oso konkratu batetik, dela Dominikar Errepublikan gertatu zen, erailketa batzuen arira, 1960an, Rafael Trujillo diktadurapean Mirabal aizpak, hiru aizpa ziren, ekintzaile politikoak ziren, eta hor estatuak eta poliziak horrelako enboskada batean iturak zituen, eta 80. hamarkadan Dominikar Errepublikako mugimendu feministak eta emakumeen eskubideen aldeko eragileek eraman zuten Nazio Batuen erakundera, eta egun hori, egun hortan azaroako eta bostan eragil zituztelako emakumeen kontrakoa, izaera politikoa bai, baina emakume zirelako hil zituztelako, gainera istrepu bat balitz bezala disimulatzen saiatu ziren, eta pixkat ideia horretatik abiatzen da 89etik 1900 eta 89an onartu zuen Nazio Batuen erakundeak, gaurko eguna nazioarteko egun bezala, eta orduz geroztik hartzen ditugu kaleak, ez? Orduan gauza nahiko berria da. Eta apurtxu eta esaten gabiltzena, azken egin zenidan, onalako ibilbide historiko bat bai feminismoari dagokionez, eta azken olatu honetan bestak beste indarkeria oso presente dago. Oso presente dago, eta gainera, laugarren olatu honen abia puntuetako bat edo bada, edo behintzat laugarren olatu honen indarraren oinarrietako bat bada, ez? Ikusten ari gara mundu osoko manifestazioak eta irudiak hau karpazpanago txilekoak dira. Esan nahi da, azkenengo urtetan Polonia, Estatu Batuak, gainera oso indarkeriaren dimentsio desberdinak erdigunean jartzen edo ari gara, ez da mundu mailan globala den gauza bat izaten ari da. Eta ina handi batean oso kontzientzia honekin oso lotuta dago, ez da? Emakumeen kontrako indarkeria sistematikoa dela, eta azkenean, gure kontrako indarkeria horrek azkenean iraunarazten duela sistema, eta sistema hau globala dela, azkenean menterakuntza sistema guztiak ere logika globalak dituztelako, ez? Eta oso, azken urteetan egia da, mugimendu feministaren aldarrikapenak instituzioetara ere iritsi dira, eragile mota desberdinak ari gara gai hauek lantzen, eta martxoaren 8an behar badagoela oso garri ikusi dezakegu, indarkeria emakumeen edo indarkeria matxistaren kontrako borrokak erdigun hartu dela, gaurko egunean, azkenean erdigunean dago, baina oso presente dagoela, ez da, eta hortxe, manifestazio guzti hauetan eta gorputzak erdigunera ekarri dira, eta gorputzetan euskagun violentzia guzti horiek ekarri dira, ez da. Ikusgarritasuna oso ondo dau iraitzen, nik beti esaten dut edozein keinu txikibe
nik hartzen dudala, gero, atzetik zer dauen ikusi beharrin, besteak beste, purple washing hori badauelako, green washing esaten dugu, naturari dagokion eta ingurumenari dagokion kontuekin orain modan dagoel ez danokara hori, hemen bebai orain danok gara feministek ez izan arren eta bar, hori badau, ala ere beharrezkoa da, gaiari buruz hitz egitea eta gaia mai gainean ekartzie, esaten gabiltzena, nik keinu txikiena be ongietorri hartzen dudalako, baina badau horretatik bebai, eta beldur hori esango nuke gainera orain, diskurtsuak, oso bortitzak, emakumen eskubidien kontrakuek, baten bat, badabilelako beldurtzen eta ez onartzen hau dana. Bai, hori horrela da, eta gainera pixkat instituzioetan, pixkat ados nago, zenkinu dela garrantzitsua dira. Nik uste gauza guztieko artikulatuta egin behar direla, eta azken batean erakundeetan dena delako keinuak egiten dituztenean ere, modu integral batean erantzun behar zaiela arazoei. Eta hemen ikusten ari garen da, erakundeak euren logikan, morez pintatuko ditugu plazak, edo guredan egingo dena, baina ez mugimendu feministarekin aliantzan ez daudela, eta hor ikusten da egunerokotasunean arazo ditugu, eta horrelako egunetan behar bada, kaleak hartzeko, eta bidapenak eta begialdiak antolatu daitezke, baina gero egunerokotasunean, benetan indarkeria matxistari aurre egin dartzarigunean, eta kasu hauei aurre egitatokatzen denean, zailtasuna ditugu, ikusten dugulako benetan, erakundeetatik ere, egun batzutan baina, interesatzen zaigula feminista izate, ez erakunde, pixkat orokorragoa da, azkenean, purple washingaren ideia, pixkat marketingetik, eta enpresa hundienak ere, horrela ari zaizkigu ez da, pixkat izan zaitez feminista, esaten, guztiz emakumen langileen eskubideak guztiz apalduta dituzten enpresa, gauza zerbait orokorragoa da, baina azkenean da, politika, benetako politikak behar dira, horrelako, orain arte ikusaz ezina, eta inungo legitimetarik ez genuela, ze horrela zen, normala zen. Emakumeen kontra bendarkak izan da, eguneroko mogia izaten jarraitzen du ez da. Baina horre politika estrategiko integralak behar du, bai emakumezkoentzat ahalduntzeko espazioak, eta batez ere, sinisten, azkenean ikusten ari gara, justizia patriarkala, beti esaten duguna, ze terminotan ari den, eta esate zaigu salaketak egiteko, baina gero momentu, prozesua bukatzen dira, eta benetan ez dago justiziarik, eta gainera, aurrakoan, Medusaren sinaduran ez duen aipatu, baina esaldi bat dago, Medusaren estatu horretan esaten duena, eskerroneko izan zaitezke ez dugula mendekurik nahi, berdintasuna nahi dugula, ez da. Eta hor da, honik uste dut, hor dagoela aldatza, badiru dela, batzuk gainera kontrako diskurso hauetan, ari dela ekiparatzen gauzak, horretan ez direnak, eta nik uste oso garrantzitsua dela, baina beharrezko ditugula, benetan, hori sinistu, erdigunera ekarri, eta benetan horri aurre egiteko politika integralak behar ditugula argazkietatik haratago, ez? Iraitz baditu nekari mutur asko emakunderen kanpaina gaurko, esate baterako emakume helduei zuzenduta, esaten zabiltzena, askotan epaitegitatik eta datozkigun kontuen aurrien, nik sinisten dizut hori, oso zabalduta dagoena bebai, eta ja emakumeek esaten dutena, ez jartzi ez alantzan, beti gainera biktimak erakutsi behar duelako, ez gertatu dan, ezta? Badabi sari mutur ezberdinak, besteak beste autodefentsaren ideia bebada hortik, eta gainera galdetu nahiko nizuke, indarkeria ere buruz berbetan ari garelako, autodefentsa feministaren ideia, eta zeurekin berba eginda, oso argi ikusi nuena nik, enuelako hain argi idei hori nik neuk, ezta? Claro, zelan ulertu hau, autodefentsa feministaren ideia hau? Azken batean hori dela, denokari garela jabetzen, denokari garela izendatzen, denokari garela gure gorputzan dauden violentzia guzti horiek. Eta konturatzen ari garela ez dela norbanakoak dituen arazoak, ze gero gainera, gero lanketa inundi batean datorra, arazoak, violentzia sartze zaigu, eta gero psikologoragoaz, terapeutaragoaz, baina hau arazo orokorra da. Eta orokorra den einan kolektiboki erantzun behar zaio, eta gauzak gainera oso lotuta dago indarkeria, eta gure balio sistemarekin, badibez errugarekin, eta hemen errudun sentitzen gara, baina gu erasotu gaituztenean ere bai, Orduan, hori dana kolektiboki landu beharra dago. Azkenean, bere horretan eraso guzti horiek ere bere lekuan kokatzeko, eta aipatutako marko guzti honetan ematen direla kokatzeko, bestela betikoa da, zerbait egin ote dut, edo zerbait, oso arriskutsua da. Orduan, oso garrantzitsua
garrantzitsua da ahalduntzea, jabetzea, indarkeria hauen nondik norakoa kokatzen jakitzea, eta hori kolektiboki erantzutea, ez da autodefentsaz, zentzu horretan, ez da kolektiboki egin behar dela, ez? Nire debez, gaur eta aurko manifestaziorako deitzen da, herriko gazteek eta kartel pila bat jarri dituzte kalean, ez? Eta jartzen dute, ez dakit, etxeran eskara bat lagundu beharra parrandan bueltan, hori indarkeria da. Indarkeria da bateren batek, mezu sexu edukizko mezuak bidaltzea, inungo konsentimentu gabe, ikutzea, inungo baimenik gabe violentzia da, ez da nik uste gauzak horrela izendatuta ikusten ditugunean lagundu egiten digula. Eta hori kolektiboki ulertzeak izugarrizko babesa ematen digula, ez da. Eta hori oso garrantzitsua da, ze horre ikusten dugu, ez horrelako erasoen aurrean behar dugula gorputz kolektiboa eta babesa behar dugula, ze bestela etengabe ikusten dugu logika orokorra zein den. Epaitzen sistema eta logika aipatutako sexu genero sistema horretan eta marko horretan iaia gugu gara, ez dakit zigortuenak, ez? Orduan, horri buelta ematen ere ari gara, eta baina egia da, kasu oso mediatikoen bueltan adostasuna izugarria dela, baina gero egunerokotasunean aldamenekoa denean erasotzailea, horre, zailtasun izugarriak izaten ari garela, ez? Benetan asko kostatzen delako, gauza batzuk izendatzea, ez? Eta izendatzea, eta ikustaraztea, eta, pixkator, gaur herrian gelditzen naizela, pixkat arraro egite zaite, gaur zure gine pantailan nola egitea, baina gure herrixen esaten da moruen, nik sinizketan dotzut, eta punto, ez? Iraitze argigarria dana beti zeugaz, eta pentsatzen egon naiz, badaukagu zeregina gure bizitza osoko egundanatan. Badaukagu lana. Zoritxarrez edo, zorionez hoxe eduka kontzientzak eta betaurrako ere ez da. Zoritxarrez eta zorionez kontzientzia hartu duguna eta batera gauzena honetan. Eta horren beste aberazten danok, batera gauzen momentutik. Iraitza eskerrik asko? Eskerrik asko zoei. Bortxe, arazo kolektiboa, erantzuna kolektiboa izan behar da, zalantzabarik bai, gaurko egunarekin lotuta, gogoeta, Iñaki? Bai, nik uste dut oso argigarria izan dela Iraitz Agirrek esandakoa, ez? Eta zoritxarrez beharrezkoak dira oraindik ere horrelako mezuak, ez? Ni ziur nago gaur kalera aterako bagina, gaurko egunari buruz galdezka 10-tik 9 edo 100-tik 89, aipatuko luketena izango zela batez ere eraso fisiko esplizitoa, ez? Eta uste dut, gure kolektiboan horrekin lotzen dugula gaurko eguna, ez? Eta Iraitzek ondo esan duen bezala, violentziak beste dimensio asko zera handiagoa dauka, ez? Osoa, dimentsio osoa. Eta hori da oso kontuan hartu behar duguna inolako zalantzai gabe, ez? Jerarkia kontuak aipatu ditu, kalte sistemiko bat aipatu du, iraulketa baten beharra ere aipatu du, ez aldaketa txiki progresibo horiek, ez? Eta beraz, ni horrekin gehatzen naiz, zoritxarrez gaurko eguna eta beste hainbat egun baita ere, indarkeria matxista eta aipatzen dugunean, emakumeen kontrako indarkeria, soilik eraso esplizito eta fisikoa daukagu gure buruan sartuta, ez? Eta nik uste dut ezinbestekoa dela, Iraitz Agirrek egin duen bezala beste dimentsio hori ere garbi azaltzea. Garbine. Bai, guztiz zadoz, no? Gero gauza interesgarri bat, iruditu zait, amaiera aldea esan duna, ez? Hainbat gauza txiki egunero gertatzen dien gertaera txiki horiek izendatzea eta zaku hortan sartzea ere bai, ez? Ipurdi aukitzea, zer dan, zergatik ukitu behar zaituzten, zuge baimenik eman ez dezunean, eta bar. Eta nik uste hor daukagula lan handia beharra. Entzuten ditudalako, ez dakit, ez da baidak ere bai, ez? O gaztetxoak, neska batek ukitzen badu ondo dau, eta mutilak ukitzen badu gaizki, eta bar, ez? Nik uste hor badagola lanketa batin beharra, oso potentea, eta gaztetxoekin batez ere, esango nuke. Eta gero berak esaten zuena, zenbat menpekotasun, zenbat gauze zeharkatzen dien, hau ez talako inoiz estankoa izaten, soldata txarragoak dituzte orokorrien emakumiek, lan txarragoak, pobrezia gehiago dago, hori violentzia da. Bai, zalantzabarik eta emakumiek pairatu behar duten euren egunerokotasunien. Jarraituko dugu zela nez, honi buruz berba egiten, hon egunero tartea daukalako gaiak beste efemeride bat, gogoratuko dugu, ze politxau dana, entzun.
eskerremate eguna, pelikuletan eta ikusten du, honek pabu esaten da, ezta? Bai, indioilarra. Bueno, bai, indioilarra, bai, pabu izaten da, ez da izaten oliosko, indioilarra izaten da. Thanksgiving eguna, ustez eta historiako liburuek diote, bueno, Mayflower, ontzi horretan joandako ingles hoiek, Virginiara joan ziren, 16. mendien hau, hauek ekarritako itura dela. Bai, hori da. Dator, Iñaki, hau dana, historiako liburuak aldatzen dator Iñaki. Ez. Albada bai, justizia egiten. Bitxikeri bat kontatzera, segia da, gaur egun hau ospatzen dutela, batez ere estatu batuetan, Kanadan beranduago da, eta baina beste hainbat tokitan, eta oso bitxikeria handia gertatu zen Oñatin duela 20 urte, ez? Bagenukan alkate bat, Angel Iturbe, gizon jatorraskoa gainera, eta baina, behin, bazegoen Oñatiko konkistatzaile, sarraskitzaile bat, Cristobal Oñate, beste batzuekin batera, Mexikon da ibili zena, eta estatu batuetan, da gero bere semea, Juan de Oñate, izan zen El Pasotako fundatzailea eta bar, eta ara joan zen Oñateko delegazio bat, hango urte horren batzuk ospatzera. Gaur egun, zorionez ez lirateke ospatuko, baina orduan oraindik nik uste dut kolonizazioen da sarraskin inguruko mentalitatea guztiz aldatu da zegoen. Eta Angel Iturbe gure alkatea konturatu zen, norbaitek esan zion, Mayflowerren historia etzela benetazkoa, eta egon zela Oñati arrau, Juan de Oñate, Thanksgiving eguna lehenengo aldiz ospatu zuena. Eta gure alkateak, Angel Iturbek, erabaki zuen George Bush presidenteari gutun bat bidali behar ziola, aklaratzen. Baina iruditzen zait aklaratzeko edala. Dear Mr. President, esaten dio. Eta esaten dio, haizu, geizkiari zaete, gu sartu gara etxezuriko web orrialdean, eta hemen lehenengo... Oñati is a small town, but country. Eta, gero esate dute Oñati arreok harrikada daukagula, baina holako gauzak egiten urrengoan ere hartuko dugu fama, ez? Eta, bueno, orduan Angel Iturbe alkateak, berrez diot, gizon jatorraskoa, eskatu zion Oñatin biziren boixiko Sheila Fritz emakumeen jatorrari gutun bat itzultzeko, eta George Bushi bidali zion, esaten, haizu, lehenengo Thanksgivinga Oñatiar batena da. Eta ez zion erantzun, nik ez da irakurri egingo zuen, iruditzen zaitez ez, baina... Ez, lehenengo Thanksgivinga Oñatiar batena da, mesedez, eta zuzen... Dear Mr. President, aldatu. Bai, hori da. Zuen liburuetan... Zuen historiako liburuek eta zuen historiako liburuetan eta etxezuriko zeetan da, aldatu, ze hori Oñatiar bat izan zen. Eta ez zion erantzun, baina ni imaginatzen egoten nintzen, etxezurira gutun hau iritsi eta ireki zuenak botako zituen barreak, ez, edo esango zuen, hau, baina gero, egia da, historialari bazen, emakume bat ez dut izena goratzen markatu, baina historialari bazen kontu batera zuena... Marian Teres Horvath. Hori da. Baina gero emakumeek honek handik urte batzuetara esan zuen, hanka sartu zuela, eta bazegoela beste aurrekari bat, Floridan edo beste kolonizatzaile batzuk, egina, beraz, gure alkatearen, gure herriaren aldarrikapena ezen aurre atera, besteak beste egia itzelako. Baina, izugarrizko bitxikeria polita iruditzen zait, eta gaurko eguna nola hemen gaudenean, Thanksgiving eguna ere baden, uste dut, jakin beharreko zerbait dela, polita delako. Oñati arrok munduan zehar egindako beste gauza bat. Iñaki, galderi esan eta benetan, ze proba iritsi zan hori pentsatzeko? Dirudien... Oñate horrena, ematen duelako, oso euskalduna dalako, maizen inguruen buelta, eta eskerrak emon janguntan gaitzik. Nik ez dakit, badakidan da... Ze prueba zeuen? Ez dakit, badakidana da gizon hau, sekulako sarraskiak egindaka zegoela, eta orain zorionez barkatu bere monumentu batzuk eta botatzen ari dira, ez? Horregatik esan du, duela 20 urte Oñati gonbidatu zuten, honen monumentu bat, eta urte hurrenak eta ospatzera, baina, zorionez gauza batzuetan gauzak aldatu dira, eta ja guk geuk ere ez daukagu honi buruzko pertzepzio hori, ez? Baina, bitxikeria da, eta berriz diot, gero esate dute Oñati arroi buruz badaukagula gure harrikada puntua, eta agian ez da bezurra izango. Hala ere, ze gogoeta egiteko Euskaldunen papela sasoi horretan bebai, eta asko gustatzen zaidan niri, eta gaurain berrirakurketak eta honek gauzedanak egiten gabiltzena, baina,
Ala izango bazan, merezi bai, Historia liburuk zuzentzi etorre gauze dana. Bai. Honek merezi dagoelako. Zebitxikari ederra, egunarekin lotuta bai. Bestelako kontu bat, Garbine? Bueno, nik etxe bizitzari heldu nahi nion, badakizue asteburuan manifestazio jendetsua egintzala Baionan, eta 8.000 lagun edo esaten dute gutxienez bildu ziela, 32 erakunde bederen bazien, eta ikusten dezuen bezala, eskatzen zuten espekulazioa salatzea, edo etxeak ikaragarri garestitu dielako, eta ez? Eta gezurra badirudi ere, pandemia garaian, okerrera egin du, gainera, Ipar Euskal Herrian, ez dakite konturatzen zareten, baina Hego Euskal Herrian itxialdian jendeak ezintzun bere etxetik bigarren etxe batera mugitu. Estadu frantsesean hori posible zen. Eta itxialdi betean, Ipar Euskal Herria topetaino zegoen, udan bezala, ez da? Horrek, espekulazio handia ekarri du, besteak beste, etxeben mugimendu handia eragin dute, lehendik ere bazeona, eta esango nuke batez ere eros almen handiagoa daukan jendeak erosi ditula etxeak, ez da? Horrek paisaia erabat aldatu du, jakina, eta prezioak ere bai noski, ez da? Aspalditik datorren kontu bat da hau, zalantza barik, gu, ikasle garaitan eta unibertsitatean, geneukan, iparraldeko neska bat eta esaten zaigun, ezinezkoa da, guretzat nire herrizen etxe bat erostia, esan dakue danadalako bigarren etxe bizitza, udak pasatzeko, jende ez dana bizi bertan, guk ez daukagun ora joan, eta bar, eta pandemiarekin badauka zentzu hori, herri txikietara begira jarri garanien danok, balkoidun etxietara, eta alduenak erosten du horrelako etxetxu bet, eta zer sortarazten duen inguruen, ez da? Bai, eta bitxia da, errepatzen badiozu Ipar Euskal Herriei, inoiz baino etxe gehiago aidea eraikitzen, baina Jesukristona egiten aidea, ez? Lur pila bat, horrere badago salaketa bat, ez? Azkenian nekazaritzari eta kentzen zaizkio lurrak sekulako etxepila egiteko adibide bat ere jartzen zuten, ez? Etxe sail bat egiten nahi dira Donibanen eta Donibane Loitzunen, ze balioko dute? Apartamentu bakoitzak 500.000 euro. Zeinitza di etxe horiek. Garbi dago, ez? Eta erradiografia bat egiten baldin badezu, begibistakoa da, han jasotzen den soldatak ez duela ze ikusik etxe bat erosteko behar dezunarekin. Eta ez da erostea bakarrik, alokatzea ere, zakuberian sartu behar genuke, ezinezkoa da momentu honetan alokeran etxe bat aurkitzea askotan. Zeatik, lehentasuna ematen zaielako, sasoiko alokatzea. Baina hori herri askotan, turistikoetan gertatzen da, guk gure herrizen bizi nahi bazu, dinot, hilabetien edo astebetien atarako duten dirua da, nik ordainduko diodan hilabete osuen, orduen etxeko jauiek esaten dugu, ez? Ez dizut ematen zuri, jarriko tau, hilien edo astero alokatzeko eta askoz diru gehiago ateratzen da. Claro, noragoaz bertakuek. Bai, hori da. Eta hori gertatu da egia esan da Euskal Herri osoan edo behintzat kostan, Zarautzen eta hainbat tokitan ere gertatu da. Gertatzen da geixo behar bada arautu dala, ez? Protestaren goiburua zein zen? Garestitzearen kontra eta... Batez ere garestitzen, jendeak ezin dulako, bazuk esan dezuna, gazte batek independizatu nahi badu, Miarritztarra baldin bada, noa joan behar du? Noa. Ez dauka jute ginoa, ez bada ipurtzulaino joan behar du, Eta datuak oso asaldagarria dira. Hainbeste etxe dago, baina 120 etxe hutsak dira, edo behintzat urtean 4 hilabete edo pasako dituztenak alokatuta, hori zeharik onenien, ez da? 4 hilabete, astez-asteko ze horietan, eta beste zifra bat esan da, 51.000 apartamentu, azkenian. Guau, 51.000 etxe, 51.000 familia. Gero gertatzen da, lehen esan dizudana, ez da, erosalmen handigoa daukan jendeak erosten du, eta horrek paisaia guztiz aldatzen du. Nik hori urtetan ikusi dute Hendaian bizigarenez, eta urte asko pasa ditugu Hondartzan bizitzen, oso nabarmena zan, hasiera batean, heldu ginenean, etxe jabe asko naparrak ziren. Naparrak, Gipuzkoak ere bai, nahi badezu, baina Naparroko hizkera asko entzute gendun, jabeak ziren, udan etortzen ziren, gero krisi heldu zen, eta horiek saldu zuten etxea, eta etorri ziren
Paris aldetik gehiago, beste kultura bat, beste zera bat, jende horrek, gero neguan askok sartu denean, endaira etorri dira, bertan jarri dira bizitzen, nahi badezu, eta horrek paisaia, bai linguistikoa, bai bestelako ere, aldatzen du. Eta jakina, botoetan ere ikusi egiten da, ez da? Horiek, emango duten botoa bestelakoa da. Orduan, gaur egun, hoxe da daukaguna, hegoaldeko jendeak, jada ez du erosten, momentu hondan oso garesti da, hegoaldetik jundako jende hori dana, batzuk geldituko zian, baina asko eta asko itzuli dira, azkenean errentagarriko zitzaielako beren pisua saldu eta beren jaioterrira itzultzea, beren jaioterrian momentu honetan erresago erosi zitekelako etxeak. Baina auzo baten, esaten gabiltzena, bertan ezin bada geratu, zelan aldatzen den hori dana. Eta hiztunak kasu honetan sakabanatuta badauz, ez badauz leku baten, alde zarretan eta gertatzen dana. Hizkuntzarentzat be, irakurketa eta kulturarentzat ze kalte be bai, Iñaki badaukazu esperientzia agintari moduen, ze puntotaraino alda sartu, ze puntotaraino mugak aldia jarri, legeak egin? Nik azteko esaten duzunaren egoera dramatikoa goratzen dut bizi izan zela Ibizan izurritea baina lehenago, eta goratzen dut Ibizan garai batean, orain iruditzen zait berriz etorriko dela hau ere, ez zegoen turistentzat lana egin behar zuten langileentzat ez zegoen etxerik. Baina ez zegoen ez garesti eta ez merke ez zegoen. Eta langile asko Ibizan kotxetan eta lotan, etxetan orduka. Pandemia garaian, medikuentzat eta enfermeroentzat ez zegoen lekurik. Eta gertatzen dena galdera egin diazu, ez? Eta nik uste dut ezinbestekoa dela neurriak hartzea, baina iruditzen zait ez dela erresa. Ez da erresa, ze hartzen diren neurriak, bai, txalotzen ditugu, eta bai, akordio lortu dugu, ez da, eta adibidez bat beti izan da, ogasun higiezinen gainerako zerga, ez? Utzi dagoen etxea, bikoiztu egingo dugu. Baina iruditzen zait, utzik daukan etxe jabe batentzat, urtean 200 euro edo 800 euro ordaindu berdin dela. Esan nahi dut ez dela, utzik etxea daukan pertsona batentzat. 5.000 ordaindu badu etxe gaitzik, esan nahi dut, igual da. eta bai, bikoiz, eta ondo iruditzen zait, neurri ona iruditzen zait, baina horiek martxan jartzen hasi zirenean, Gipuzkoako Foru Aldundian behintzat, ikusi genuen udalez udal eta jarri zirenean martxan, ez zuela eraginik izan. Ze azken finean, nik etxe bat utzi baldin badaukat, nik horregatik ez dut alokairuaren merkatura aterako, ez? Eta gero, bai, iragarria daude adibidez alokairuan inguruan zerak, ez? Gehienezko prezioak, zonalde saturatuak, etxe bizitza turistiko gehiago ez egitea, eta ia da, eta neurri horien guztien alde nago, gertatzen dena da... Mugak paisaian jarri beharko direlako. Bai, baina iruditzen zait, eta ez da diotenez, Bartzelonan eta Berlinen, eta iruditzen zait, ez dela oso erresa izango, horiek benetan eraginkorrak izatea. Ze azken finean, dirua dagoen tokian, diruak betik aurkitzen du zirrikituren bat sartzeko. Esan nahi dut, nik etxe bat baldin badaukat, eta baldin badakit, hala edo nola, gobernuak tope bat jartzen baditeren, etxe bizitza, demagun, 700 euroan, 800 euroan alokatzeko, nahiz da lege bat horregon, eta ondo iruditzen zait berrez dio, ziur nago beti egongo dela zeren bat, ez? Zirrikituren bat, 800, baina nik beltzean ordainduko dizut gainerakoa. Uste dut ez dela erresa. Ez dela erresa, eta honek, lehen Iraitz Agirrek esaten zuen bezala beste gaian, iraulketa handi bat eskatzen duela. Askotan, benetako horrelako arazo estruktural bat egina garbinezioen moduan eragiten diona gure kulturari, gure izaerari, eta uste dut horrelako naiz eta berriz diot ados egon, iruditzen zait partxeak besterik ez diela, ez dakidana oso baliagarria diren. Bertakoentzat abantailak, bebai, bestak beste, bertako izatie, lehentasuna izatie etxeetara iristeko, baina betiko Iñaki dabilen esaten, bertako izan arren ni, eta demostratu bizidan emekuena, eta abantaila izan, bestiek diru badakon, diru dunari salduko dio. Hombre, hor nik uste, hauek manifestazioan agertu zien elkarte askok agindu dute, lanian jarraituko dutela, eta neurri asko proposatzen dira, ez? Besteak beste, nik uste dudalek, ausardia puntu bat beharko dutela,
lurren kategorizazioa aldatzeko, eta esateko, ez, lur hau, hemendik aurrera ezin da eraiki. Hemen ezin da eraiki. Eman dezagun, bat da hori, aipatzen zuten bestalde, etxea erosteko egoiliar agiria edo eskatzea. Alegia, frogatu behar dezu, bertakoa zehala edo gutxienez 5 urte, 10 urte, ez dute zifra jarri, baina hainbat urte damazkitzula bertan bizitzen, etxe bat erosia litzateko. Olako neurri batzuk proposatzen dira. Gero hor dago betikoa, ez? Badaukazu etxe bizitzarako eskubidea, eta bestea dauka bigarren etxea eukitzeko eskubidea ere. Orduan, eskubide batek bestearen gainetik behar du, hori hola da, eske bestela. Eta gero konpentsazio neurrin bat edo esaten dute, ez? Pisu bat jarri nahi badezu garaian edo sasoiko alokatzeko, frogatu beharko duzu, badaukazula beste pisu bat, urte osorako alokatzeko. Horrek, biztan da, jende pila bat atzea botako du. Eta bar, ez? Proposatu egiten dituzte, gero zein egartzen du erabakia. Erabaki hartu beharko du, Frantziako asanbladak, edo ze elkargoak ez dituzte hor eskumeni daukanik, gauza askotarako ezakit. Eta ez hastu, gero daudela, auzitegi konstituzionalak, Frantzian, Espainian, eta zu egin dezakezu nahi duzuna, Frantziako estatuan euskararekin gertatu da, gero etortzen da norbait goitik esaten, hau ilegala da. Martxan jartzen dituzu hainbat neurri, eta Espainian, Alemanian gertatu da baita ere, Berlin oso ausartibili izan hainbat neurri sartzen da konstituzionalak, ez? Hau ezin duzu egin, ez? Hori ere beste arazo bada, esan nahi dute. Bakalera. Gaurko egunez eta behartan bestetan. Iñaki Galdós, eskerrik asko, plazer bat izan da, Garbiñe Ubeda beste. Eskerrik asko, etxeko guztioi gaur eta beti, bihar arte.